niissä ei takama sitä, kun tein sen. Että atsaldien yritetään. Bespeta. Tai valdi on avaldi masan. Apertatsuri hantsi. Että dansa. Aurian se on plaza. Että dulcineri on sai. Sai otesan beti. Että atteata, venga sa dansa. Että arrokite sta, Että jendia etorri izan guk dantzan hori egin duen ikustea. Eta gero, zailakat lehen etxea. Nogin joan ba, kantatzen hasi izan. Eta esan joan aizu, nun ikasetuzu kantoi, nun ikasetuzu. Eta liburutsua daukat, eta ekarriko zut, ui, ekarri. Eta, klaro, ekarri zian. Eta, dia, bilintz, famosua zen, Donostiko personaje bat. Eta, are jarritako bertsuak. Zuka atuko zion behin baino goiotan, loriak udan intza bezala maite de dama gazte bat, aria inbeste nahi de jotanik ez da munduan beste bat. Letu nitunian, Beira amona kantatze zuen bertsuen nondon. Bilintxena, bai ba, bilintz Donosti erranola bai zen, Donosti neondo zen amona zerbitzen eta han atxuta. Naritxon horazuaz, eder galantorri, iturrira bartolo nahi badezu etorri. Iturri jan zer dago ardo txotxurita, bi jokerango dugu nahi dezun guzila. Teolako kantak. Atxo txikilean egarrez dago, ame maio zutitila. Aita gaiztua tabernan dago, pikaro jokalaria. Ui, esatezien, gu hartzitzen ez denean, amai, esatezien beste launak. Zaten ziren. Aita gaiztua tabernan dago, pikaro jokalaria. Atxa tabernan zakalata, baina gezurretan baino, behak jartzen ziren kantak. Radioa, lemiziko radioa. Eta nire atxak, ze disgusto eman zuen. Zeatikan dana erodera zen, radioa. Telefono getzion. Poetxian, posta pentsatu de, noiz arte. Radioa, oi bai, la radio. Radioa, amate zuen novelak eta uaitzea. Etxekuak eta danak egote ziren, uaitzen. La cadena ze, Radio San Sebastián. Eukitzazu normalian, gero gautan batzutan, Eitzizian Andorra rapatu nahian, eta nik uste burrunda behitzeik ez duela itzen, eta bum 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 bum, osea. Baina la cadena zer? Radio París, Radio París, guazan, zea. Clandestin, bai, joder, Radio París. Bai, eta bestela, pues, ba, nena etxuna asko, zea, retiratu eta bezala zehon, eta egun osoan, egoten zen, radioa entzuten. Taldean ni berarekin batzutan, Matilde Periko Iperikin, El Zorro, ez dakiz zer. Ba bai, gure etxean asko entzuten, radioa asko entzuten zen, gure etxean. Antonio Matxinen kantak, radioen asko jartzen zuenak, eta holako kantak kantatzen gintzun, bai. Dena gerderaz, klaro, baina ikasten zen, no? Radiotik eta gero kantatzen. Ni pentsatzen leheno asko gehiago kantatzen zen. Zun lanien aizinean, fabrikan eta askotan kantatzen aizinean. Eta gero alde meneko azte zen edo behaz itan. Bai. Dantza beti zion hemen. Aurren hasi zian txistularik. Txistularik. Gero etorri zen jende, etorri zen nien, batek jotezun trompeta eta zitzen musikuak ebai. Eta gero, jendea etortzen zen lasartea, eh? Ba, izate giro politia izan zen. Jadien ite zuen, oan ajuntamentua behean, ban ite zuen dantza, ez dakit, sortzitatik kamarreta, o behatzita, o zazpitatik kamarreta, o la... Asi, eta
bueno, gelditu gabe, eta gero afaltzea. Eta jaz, bat, bueno, bai, batzak jote zuen, zera, trompeta, eta batzak eta gizet. Jote zuen eta mutilei di, kentze ziren peseta bat, dantzaiteatik, kobratze ziren, bai honez kalio ere gendakan. Eta, hartu ginen dantzan, eta gizun nahi, kobratze ziren, bi pesta, eta gero pesta bat, hartze ziren bai. Bailamos, no, bailamos, sí. Dantzan, eta ina baino, aizkaretxea, eh? Ez bukatu arte eta, hain bezala. Bai, oso diferente. Uste ziren, mutilei utzi ziren, guri ez. Behatzi da nola, afaltzea, nik esun afaltzeko gogoi baino, afaltzea, geho, zugalia jasatzeko. Telebizioek izan. Ni guk lehenengo takoak eola jozi genuen, eskonduta geho. Hirurogeita hiruan eola, telebizioa, lau bian eola jozi genuen telebizioa. Kotxeak egutsi zian, ez zen kotxe. Ni guatzen naiz, irubidetik anetxea, zera jute ginean eskako adela. Eta kamilo guzti jartuta lakomba, bazan kanta, lakomba de Jalisko, bueno, hori kantatuz eta baino ben kotxea pasatzen baldima zan, ezaten gero, gureke kamilua guria ere badala. Osea. Gabonetan Euskal Telebista hasi zen momentu hartan. Uste Gabona zala eta uste dibujos anima osora, euskera zentzutea. Zuk bakizu zer zen telebistan euskera zentzutea. Eta kizu zer, osea, oituta zarete, baino izan zen gauz bat, baino oso ondia, niretzat, oso ondia. Garai hartan ez zegoen orain bezala bezalako uholdea, esan nahi dute, nik kontatzen dudanean, Lasarten gure kuadrillako hiru lau lagunek, hamahiru hamalau urterekin, eskursioa egin behar genuela Donostiara, eta bertan bat zegoen denda bat, Xaribari, non disko zaharraiek jarri zenitzakeen, eta entzun, eta gero erosi, eta gero txera eraman, eta gero entzun, eta lau lagunen artean erosten genuela hilean disko bat. Eta disko horrekin ginela barrioko modernoenak ze joaten ginen, Xaribariko plastikilloarekin handenok garbi geratu zedin, gure auzoan nondik gento zen, hau da, disko bat erostetik gento zen, ba, gaur egun, maiko barregarria da, ez da, momentu enten dauzkazunean munduko kantu, estilo, kantarik, talde guztiak, klik baten, behatzaren puntan dauzkazu instantean, ez? Eta garai hartan kantu baten gana iristea, inkluso irratian behin entzun zenuen gustatu zitzaizun, baina auskalo noiz entzungo zenuen berriro, behar bada inoiz ez. Eta hori zen tragikoa, baina zeukan kriston xarma baita ere, ez?